Egunon berriro, derivatu en aplikazioekin jarraituz, funtzio adierazpen grafikoa honetan, inflexio puntuak aztertuko ditugu orain. Hau da, funtzioak bere kurbadura mota aldatzen dueneko puntuak, nola aurkitu ditzakegun. Beti bezala, definizio batzukin hasiko gineke, lehenengoa, f funtzio jarrai batek inflexio puntu bat du x berdin x0 puntuan, horretan, puntu horretan, funtzioak bere kurbadura aldatzen badu. Hau da, aurra izatetik gambila izatera, edo gambila izatetik aurra izatera pasatzen bada. Baldin funtzioak bigarren derivatua badu x0 puntuan, non inflexio puntu baduen, orduan bigarren derivada puntu hortan 0 izango da. Adibidez, demagun daukagula funtzio bat, aurra izatetik gambila izatera pasatzen dena. Orduan puntu hortan inflexio puntu bat daukela, esango dugu. Berdina gertatuko litzateke, gambila izateatik aurra izatera pasatzen denean. Puntu hortan, inflexio puntu bat duela esango genuke. Eta gainea dakiguna da, puntu horietan beti betetzen dela honakoa. Bigarren derivada, puntu hortan, 0 izango da. Bestetik, f funtzioa eta x0, bere eremuko puntua emanik, bigarren derivada 0 baldin bada. Eta hirugarren derivada puntu hortan, positiboa la negatiboa egiaztatzen badira, funtzioak inflexio puntu bat edukiko du x berdin x0 puntuan. Hau da, inflexio puntu bat izateko puntu batetan ez da bakarrik gertatu behar bigarren derivada 0 dela, baizik eta hirugarrena desberdin zio izan beharko litzateke. Teorema hori edatu dezakegu, kasu guztietara, horrela esanez. Baldin bigarren derivada puntu hortan 0 da, eta hirugarren derivada puntu hortan 0 ere baldin bada, x0-ren inflexio puntu bat izango da, nulua ez den lehen derivatua, x berdin x0-an, ordena bakoitia da. Bikoitia den derivada 0 izango litzateke, eta urrengo bakoitia izango litzatekena, hori desberdin 0 baldin bada.